Irigoien oilategia, Euskaber kooperatibak landa oiluen arrautzak ekoizteko dituen 30 landetxeetako bat da. Etxaldea Arabako mendialdean dago, Kanpezu herrian. Goizero bezala Inigo katakak irekitzen ditu 6.000 oiloak belardira atera daitezen, hantxe egongo baitira gautu arte. Apurka oiloak 25.000 metro kuadroko belardian zehar sakabanatzen dira, itzala eta aterpea ematen dieten fruta arbolen eta zuhaitz autoktonoen artean. Euskaberrek Euskolabeleko arrautzak eta arrautza ekologikoak merkaturatzen ditu. Bazkidei aholku ematen die, pentsuak eskuratzen dizkie eta salmente arduratzen da. Hasi ginen 2009an eta 2008an egin genituen lanak eta handik ona pasa dira urteak eta Arabako lehena izan zen. Euskaber guretzat oso garrantzitsua da gure lan taldea, aspektu teknikoak egiteko eta eramateko errazagoa egiteko eta produkzio lanak ondo egiteko eta etxean geratzeko eta salmenta aurrera eramateko ere. Oiloak 17 asterekin iristen dira eta 80. astera arte jarraitzen dute erruten gutxi gorabehera. 40 eguneko saneamendu utxaldi baten ondoren sorta berri bat iristen da. Lehen, ekoizleek arazo bat zuten aurreko sorta kentzeko. Hiltegiek ematen zieten zerbitzua etzen oso ona eta sorta zaharren bilketa etzegoen behar bezala antolatuta. Elorrion, goitik bera eraberritutako enkofratu lantegi zahar batean delikatetxe kooperatiba dago. Hemen, Euskaberreko etxaldeetako oiloei irteera ematen diete. Horri esker, ekoizleek arazo bat konpondu dute, oiloak desagerraraztea garesti ateratzen baitzitzaien. 3 bazkideek urteak zeramatzaten proiektua lantzen, iazko urrian, oiloekin egindako delikatetxe produktuak merkaturatu zituzten arte. Daramagu 4 urte baino gehiago proiektu honetan, baina gaur egun realitate bat da. Orain dela 4 hilabete hasi garela gure produktuak saltzen, eta denda txikitan eta ferietara joaten ere hasi gara. Eta ilusio handiz gaude, oso pozik, azkenean ikusita hainbat lan eman duen proiektu hau azkenean lortu dugula eta realitate bat dela. Eta hori, ilusioz ikustenea nola doan dana. Delikatetxe ekonomia zirkularraren eredu da. Euren energia sortzen dute eguzki panelak eta plaka fotovoltaikoak erabiliz. Biltegi batean, ur estratifikatua biltzen dute eraginkortasun energetikoa hobetzeko. Autokontsumorako gure teilatuan 100 plaka baino gehiago ditugu, alde batetik argia ekoizteko eta beste aldetik ura berotzeko. Gure kontsumorik handiena da salde egiteko ura berotzea. Beraz, horiekin egiten duguna da energia solarrarekin ura berotu hemen gordetzen dugu eta horrelaxe autokontsumoko energia erabiltzen dugu. Delikatetxen dena dago banatuta eta higienizatuta, eta temperatura eta hezetasuna kontrolpean daude. Alazne eta itziar produktuetako bat egiten ari dira, oilo hamburgesak. Kooperatibak Euskaberreko ekoizleen baserrietan biltzen ditu oiloak, eta hil ondoren, bularkiak eta izterrak bereizten dituzte. Bularkiekin hamburgesak egiten dira. Gaur hamburgesak egiten gabiz, asteburuen feria bat dekogu asteburu guztiku eta oilo paparrakin hamburgesak egiten gabiz, azena horioakin, porruakin, tipulakin eta Idiazabal gaztaiakin. Prozesu erraza da. Hamburgesaren osagai guztiak tokikoak dira. Idiazabal gazta adibidez, Igorreko Laztana gaztandegikoa da. Guk kongelaute dekogu zen paparrak 20 gradu 0 azpitzik eukiten dugu eta
4 gradu 0 azpitzik egon arte itxaroten dugu, tritura egiten dugu eta gero nazteko makinara pasetan dugu. Hortik, ja hamburguesak egiteko makinara. Saldak zein hamburguesak egiteko erabiltzen diren barazkiak 8 gradu zentigraduan biltegiratzen dira. Garbi eta erabiltzeko prest daude. Delikatetxeko produktu izarra zalantzarik gabe Ollo salda da. Hauxe da prestaketa gela. Bertan 3 marmita daude. 3.000 litroko 2 eta 1.000 litroko marmita bat. 2 dekantazio marmita ere badaude eta ontziratze lerro bat. Marmiten edukiera gorabera, prozesua ez da batera ezina artisau teknikekin. Gure salda egiten dugu olloarekin, ollo freskoarekin, tipula, porrua, asenarioa, apioa eta gatzarekin. Ez dugu ezebez gehiago erabiltzen. Eta orduan, hemen egosten dira sumotelean, nahiko ordu batzuk egoten dira hemen egosten, eta gero, egosi eta gero, pasatzen ditugu beko marmitetara. Eta han uzten dugu salda pizka bat reposo egiten, eta horrela lortzen duguna da, koipe guztia goikaldean geratzen da, eta gero gu azpitik ateratzen dugu salda. Prozesua amaitutakoan, tipula marmitatik ateratzen dute delikatetxe produktuetako beste bat egiteko. Behin egosi eta gero, tipularekin adibidez egiten duguna da, gu deitzen diguna tipula da. Tipula konfit bat, eta hori bakarrik da, saldan egosi den tipula hartu beste lapiko batean sartzen dugu, eta pizka bate ura lurrintzeko, eta hori tarrotxotan kontserbatu egiten dugu, eta hori da haragiak, gaztak edo pateekin bat jateko oso produktu interesantea. Porruen zati berdea eta zuria bereizten dira. Zuria ozpinetan botilaratzen da eta ostean merkaturatu egiten da. Ekonomia zirkularra delikatetxeren ezaugarrietako bat da. Horrek berekin dakar energia garbiez euren kaxa hornitzea eta jakina, hondakinik ez sortzea. Saldetan erabiltzen diren olloak eta barazkiak aprobetxatzen dituzte txakurrentzako jakin naturalak egiteko. Hori noski, beste leku batean egiten dute espazio bakartu batean. Saldak, hamburguesak, porruak eta tipulak delikatetxek merkatuan jartzen dituen produktuak horiek dira. Bere bezeroak denda txikiak dira, ostalaritza eta supermerkatuetako apaletan agertzen hasi dira. Delikatetxeren produktuak internet bidez ere eros ditzakegu eta berrikitan, baita azoketan ere. Bizkaiko Foru Aldundiak mendiak baso berritzen jarraitzen du. Horretarako baso autoktonoak landatu ditu, 72 hektarea guztira. Busturialdean kasu 23.000 zuhaitz baino gehiago sartu ditu. Gehienak aritzak, baina baita urkiak, gaztainondoak, pagoak eta elorriak ere. Apirilaren 9an, Unai Rementeria, Bizkaiko aldun nagusiak Busturian eginiko baso berritze batean hartu zuen parte, hainbat ikasle talderekin batera. Aldundiaren estrategia baso naturalen eta basogintzaren arteko oreka lortzea da, baso sektorearen jarduera ekonomikoa jasangarria izan dadin. Blonde arraza aragitarako behi arrazarik hedatuenetakoa da Europan. Euskadin berriz ez dago blonde ganadutegi asko, baina daudenak bikainak dira. Horietako bat Markinan dago, Barinaga auzoan. Gaur egun Ismael Arriolak gobernatzen du, baina ustiategi veterano honen arima Ismaelen gurasoak izan ziren, eta batez ere, Angel Arriola. Angelek ganadua ukulutik atera eta inguruko larreetara eraman du, baita 3 urteko zezen ikusgarria ere. Arriola etxaldean zezen hautatuen estalketa naturala eta intseminazioa uztartzen dituzte,
Intseminazioaren kasuan, zezen frantziar oso bereziak erabiltzen dituzte Euskal Federazioaren laguntzarekin. Teknikari frantziar batek informazio pertsonalizatua ematen die. Hasi ginen frantzire harrimetan, da han ikusi gendun aurrazi hau, blonda, kriston afana emototzen eurepe, eta gero, okelian ganantzisetan da, guinen aproba gehitzen, da demostrate ben, ganantzia honak egitzen zitxula, pentsu iguil janda, beste errazapaino gehiago hartzeben. Orduan okelian demandi behoin, baino hobi izin zan, eta hortik pini gendun, mordo hondixe, lehenko hasieran, kuriosoekin onzen, baina gero pilo bat pini gendun. Igual, irurui bat behi enbra ukiko bendu zan. Euskal Abeltzain guztien antzera, Angel hasieratik bertatik saiatu zen ganaduaren ezaugarri genetikoak hobetzen. 40 urte geroago, aurrerapenak nabariak dira. Genetiki, mejoretan junda urtetik urtera, lehenko hasi ginen etxakon genetikiei baino gehiago behitzeakon produzinorako kilo asko hartzeko ganaue, eta hasi eskeleto gehiago eta ganago handixeuek, baina gero apurka-apurke ganago handixeixe, makalaue edo rustizidadi behin beste ez dago eukitzen, eta formato txikixeuen eitzen da oin biherra, eta okelatzu euek, orduan baino, eta horrekin mejoro da genetiki semejantzan esateko modun limusinan estilora. Hobekuntza horrekin zerikusi handia izan dute Blonde Arrazaren Federazioak eta Aiako zentroak. Federazioen partetik eta erutu eskuzan kontrol danen arabera mejoretan junga ganauan edebazisek rendimentue da batez be aian eitzenan kontrola izeten da zemat edebazten daben, zema jaten da bebai, kontroleten da. Eta ze genetikak kilo hobeto hartzen daben, gero behitzehak han egoten dinen denboran 5 edo 6 hilabete egoten die, eta anketatik eta responditzen badabe, espadabe, eta horre dato danok beti mejorretako izaten di. Angelek ugaltzeko behiak saltzen ditu beste ganadutegi batzuen haragi balioa handitzeko. Urkaikoren bidez, haragitarako behiak ere saltzen ditu, Euskal Okela bermezigiluarekin. Angelek 40 urte daramatza Blonde Arrazarekin lan egiten eta oso gustura dago. Ikustozu partu, mejora da pilo bat, urte batzu hasieratik ona, kontrol seberu edaz, da badakizu zei pintxozun. Oin momentun, nahitxe gure paraji izen ez euruntzako hain erreza, nik gendeuke kanbizeko beste erraza badik. Azpeitiko Elosiaga auzoan Eizmendi ganadutegia dago. Andoni Rotetak gobernatzen du bere aita Amaginarrebek erretiroa hartu zutenetik. Azpeitian jarri aurretik, Andonik esnebeiekin egiten zuen lan Alkizako bere baserrian, eta 18 urte daramatza Blonde ganaduarekin lan egiten. Andoniren aitaginarreba, Jose Mari Esnaola, Frantziako punta-puntako arraza bat sartu zuen lehenetarikoa izan zen. Atxea egin erragazizun, oin dela 40 urte, Frantzia juntzan, han ikusi zituen, gustatu, eta gero pixkena hasi eta guain arte, 40 urte. Aberekinen hazia ere erabiltzen duten arren, behiak intseminatzeko gehiena Frantziatik dator. Blonde Arrazaren Euskal Federazioa arduratzen da horretaz. Baina beste era askotara ere laguntzen die abeltzainei. Frantzitik ikasten jo guzez aziak, hango zentrotatikan, eta hemen abelurrek launtzen dio, o bestela onna balima dago aberekinetikan, baina normalien frantzesa, azi guztia frantzesa. Eta gero haien umiak, begik obenetikan ateatzen dianak, usten txon rekriako.
eta pixkana, pues, mejoratzen. Hoien destinua, hoien umien destinuak, kompazioetan behioinenak, urruxa balementuzte, horiek utziko jut etxeako, rekriako. Iskuak, ateatzen dira, pues, segun, demanda nola daun, 6 hilabetekin o zazpikin, ja saltzen dut bizitako. Asko saltzen dira kanporako, kruzetako, morutxak eta beste kruze askotako, o bestela hemen. Eta normali notxe, 6 hilabete zortzekin ja saldu ikintu bizitako. Nekane eta Paloma estatuko txapeldunak dira eta blonde arrazaren adibide ederrak. Hoien bilak aizpak. Ama daukate hor, eguzkine, bere garadian Burdeosen premio gatatakoak, hemen premio bat baino gehiago ateatakoa, eta gero idia bere alabak. Oidia orfe baten umiak, hau da Nekane, eta hau da Paloma. Eta hau Espainiako kampeona gehatu da, eta hori bigarren Espainiako kampeona. Raza malonda, karate razialai behitzen di asko, behar du buruba, goitik, hemendikan estuba, luzia, eta adarrak horre dauzkan bezala, goiti behera. Eta gero begi bueltak eta horieke zurik, honet dauzkan bezala. Eta gero asko baloratzen duena da koloria. Koloria behar du gari kolore bezala. Gorrilarez eta zurilarez. Gero zabalerua, xolomonak eta zabala, iztarronak, zabalak izatia, eta gero luzia. Eta gero behar du hor grupa luzia, umia ondo iteko. Hori luzi ezpadu, ez da parto honeko izaten. Andoniren abereak ukulutik kanpo bazkatzen dira ia beti. Ara gitarako tamaina handiko abereak badira ere, ez dute landatartasuna galdu. Urte normalian udaberri hona balima da, horiek ateatzen jo maiatza hola. Maiatza horrena, apiliene bai, normalian maiatzian. Eta ibiltzen dira, pues, noviembrean aurren arte, hortxe ibiltzen dira, kanpoan ibiltzen dira. Janadan bitet dira, baina bastante altu gare, eta lehorra jotzen duenean, janipe gehatzen dira. Eta orduan ematen dugu, kome horian jana ematen dugu, eta kanpoan ibiltzen dira. Abeltzainek ez dute erraz, hala ere, Andonik bere ganaduarekin gozatzen du. Alegin handia eta denbora asko eskatzen dituen ofizioarekin jarraitzeko bokazioa funtsezkoa da. Txikitatik gara, behien tartean ikasi ginen, da gero, beti gustatu, animalei beti gustatu zaizkio, beti gustatu bai horiek, bai behorrak, bai zeak. Eta horiekin, kariño espezial bat daukau, eta gustatu itxe zaio, eta gero konkursotan pixkat ibiltzea gustatzen zaio, eta hango irabazten zuenak inda beti animo bat ematen zuen, eta holexe ezatzen dira. Blonderen jatorrian gure arraza piriniarra dago. Angel eta Andoni blonderekin lan egiten duten euskal abeltzainetako bi dira. Blonderen aldeko apustua egin zuten bi aitzindari dira. Haragiaren balioagatik nabarmentzen den arraza hau hobetzen saiatu ziren hasieratik bertatik, eta horretan jarraitzen dute. Iurretan, Durangaldeko gailurrak ederki ikusten diren landa eremu batean, Lastana Infinity Horse Wellness zentroa dago. Maite eta Gorka Lastanako bazkideak dira, eta Ogia eta Idiazabal jatorri izeneko gazta egiten dute. Bestalde, Gorka eta Selina Infinity Horse Wellnesseko bazkideak dira, eta bi jarduera kudeatzen dituzte. Infinity daztalekua eta batez ere zaldiak sendatzeko eta suspertzeko zentroa. Zentroa obretan dago oraindik, baina ekainerako dena martxan egotea espero dute. Zentro honetan hainbat jarduera egiten ditugu. Zaldi errehabilitazioa egiten dugu. Gaztandegi bat ere badugu, eta Idiazabal gazta egiten dugu bertan.
egurlabe bat dago etxeko ogiak egiteko, eta Infinity izeneko dastalekua ere badugu gure produktuak bertan dastatzeko. Zentro honen ernamuina izan zen gaztandegitik hasiko dugu geure ibilbidea. Gorkaren familia, bi adarretatik abeltzainak ziren, eta Gorkak anaiekin eta aitarekin batera 400 ardilatx gobernatzen zituen Lastana markako gaztak egiteko. Bi gazta mota dituzte, ketua eta ketugabea. Markak badirau, baina hainbat arrazoiengatik eta proiektu berriagatik Gorkak artaldea kendu zuen. Denbora askotxo daramago Idiazabal gazta egiten. Esperientzia dugu gure aitona amonak gaztagileak baitziren. Beraiei esker hasi nintzen, nire gurasoekin, nire anai arrebekin, eta azkenik Maiterekin bat egin nuen proiektu honetan. Gazta ketua eta ketugabea egiten ditugu, lehen ardilatxak genituen, baina proiektu berriak martxan jarri ditugunetik, esnea ardilatxen esnea ekoizten duen kooperatibari erosten diogu, alegia latxa esneari. Maite eta Gorka okindegiaz ere arduratzen dira. Jaio familiak ogi egiteko beti erabili duen negurlabe zaharrari leku bat bilatu diote instalazio berrietan. Gure artisau okindegian Oreama eginiko ogia egiten dugu, egurlabeko ogia. Oreama hau aspaldian asmatu genuen Gorkak eta biok, eta hainbat osagai ditu, maaspasak, zekale irina. Oreama oso berezia geratu zaigu, zapore berezia ematen baitio ogiari. Labea pizten dugunean, beroa aprobetxatzen dugu artisau bizkotxoak egiteko. Tokiko lehengaiak erabiltzen ditugu. Intxaurrak, fruitu lehorrak, gure fruta arboletako limoiak eta laranjak. Ogi, bizkotxo eta Idiazabal gazten saltoki nagusia Infinity dastalekua izango da. Horrez gain, tokiko eta artisau produktuen alde egingo dute bertan. Estamos en el bar degustación. Dastaleku batean gaude. Guk egiten ditugun produktuak, inguruko produktuak eta 0 kilometroko produktuak eskainiko ditugu bertan. Kilometro zero. Infinity Horse Wellness zentroan dena dago pentsatuta animalien ongizaterako, baita bezeroen eta erabiltzaileen erosotasunerako ere. Pista estali hau adibidez, ardien ukuilu zarra zen eta guztiz berritua dago. Zentroaren barruko pistan gaude. Lehen hauek ziren ardien ukuiluak. Hemen bi elikadura lerro zeuden, eta beharrezko azpiegitura guztia genuen artaldea berton edukitzeko. Denak kendu eta barruko pista jartzeko espazio bat prestatu dugu. 6 zalditarako lekua dago. Zaldiak errehabilitatzeko zentro honetan terapia mota desberdinak ditugu. Hidroterapia, irrati-frekuentzia, laserra, ultrasoinuak, zaldien ongizaterako behar den guztia. Entrenamendu metodiko eta osoa ere eskaintzen diegu. Zentro honetan zaldiak errehabilitatu eta indartu ditzakegu. Mario Soriano albaitaria aitzindaria da zaldiak errehabilitatzeko terapietan. Selinak bandolero zeritzon zaldia eraman zionean kontaktuan jarri ziren. Zaldi bat daukat, haingerutxo bat, eta 12 urte zituenean errenka hasi zen. Oso artrosi gogorra diagnostikatu zioten. Hainbat tratamendu egin genizkion, baina ezin izan genion errena erabat sendatu. Orduan, Mario Sorianoren gana jotzea aholkatu zidaten. Zaldi albaitaririk onena zela esan zidaten, eta orduan jarri ginen harremanetan. Zaldia tratatu zuen, eta konturatu nintzen bazirela zaldiak errehabilitatzeko beste teknika batzuk. Zentroa estatuko lehenetako bat da, eta aitzindaria da Euskadin eta Kantauri isurialdean.
Euskadi dugu hipika gehien dituen erkidegoetako bat, 52 guztira. 32.000 zaldi daude erroldatuta. Euskadin, 32.600 zaldi eta 52 klub hipiko daude. Beraz, beharrezkoa iruditu zitzaigun, errehabilitazio zentro bat martxan jartzea. Izan ere, adituen arabera, eliteko zaldien artean gertatzen diren bajen 23%, tendinitisak eta lesioek eragiten dituzte. Lesiones veterinarias. Infinity Horse Wellnessen instalazioek denetatik dute. Boxak ere badaude euren zaldiak hemen izan nahi dituzten partikularrentzat. Gure instalazioetan barruko pista bat dugu. Hemen, Euskadin, euri asko egiten duenez, interesgarria da barruko pista bat edukitzea, edozein momentutan zaldi gainera igotzeko. 20 box edo izango ditugu. Batzuk hemen bizi diren zaldientzat, eta beste batzuk errehabilitazioa egiten ari diren zaldientzat. Zaldiek kurberoko dutxak dituzte, eta bezeroentzako aldagelak eta dutxak ere baditugu. Dutxa hartu eta ropa aldatzeko aukera izateko. Azkenik, zentroaren izarra edo harribitxia aurkeztuko dizuegu orain. Esan bezala, Mario Soriano albaitaria aditu handia da zaldien errehabilitazioan eta albaitaritzako zuzendaritza teknikoa arduratuko da. Infinity Horse Wellnesseko igerileku ederraren ondoan, zentroan beteko duen zeregina zitzegin digu. Gure errehabilitazio zentroa kirol zaldientzat nahiz aisialdiko zaldientzat da. Zaldiak ona ekartzen dituzte lesioren bat badute edo besterik gabe zaldien kirol egoera hobetu nahi badute. Oso instalazio onak ditugu, batez ere igerilekua. Terapia mota desberdinak ere eskaintzen ditugu, Kantaurialdeko eta bereziki Euskadiko zaldiei zuzenduak. Errehabilitazio tratamenduen zutabea igerilekua izango da. Igerilekuak balio berezia du zaldien osasuna hobetzeko edota zaldien errehabilitazioa lortzeko. Zaldi bati ezin diogu esan, ez jarri pisu guztia apatxe batean, edo bota atzera pisua. Igerilekuak sortzen duen gravitate ezaren efektuari esker berriz, hori lor dezakegu. Zaldi batek, gorputz adarretan arazoren bat baldin badu, pizinako uraren altueraren arabera lor dezakegu zaldiak bere pisua gorputzaren beste aldera eramaten ikastea. Hau da, zaldiaren osasunak hobera egitea lor dezakegu. Beraz, igerilekua funtsezkoa da errehabilitaziorako. Zentroak ateak zabaltzeko gutxi falta da. Idiazabal Gazta, Egurlabeko ogia, dastalekua eta zaldi errehabilitazioa oinarritzat hartuta, 3 gazte hauek lehen sektorearen alde egin dute. Horrelako ekimenak oso baliagarriak dira landa eremuak garatu eta indartzeko.